Ostiralon guztioi, Espainiako Auzitegi Nazionalak Josu Urrutiko etxearen aurkako beste auzi bat jarri du martxan. Herriko tabernen auziarekin lotuta, etaren zuzendaritzako kide izatea egotzi dio instrukzioko epaileak. Argudiatu du Madrilen eta etaren arteko elkarrizketetan parte hartu zuela eta erakundearen amaiera iragarri zuela. Euskal Autonomia Erkidegoan osasun itunak ez dituela hizkuntza eskubideak bermatuko diote kontseiluak eta behatokiak. Ohar bateratua kaleratu dute esanez, itun horrek ez duela osasungintza euskaldunduko eta horren bestez ez dituela hizkuntza eskubideen urraketak konponduko ere. Donostian sexu-erasoa egin zion atzo gauean gizon batek bere bikotekideari Altzauzoko asentatze batean ihes egin zuen gizonak eta bere bila daude orain. Emakumeak sexu-erasoa jasan zuen, baita fisikoa ere. Memoriari helduz hasiko dugu albistegia, Zornotzako hilerrian obiratutako Jacinto Polo donostiar milizianoaren gorpuzkiak identifikatu dituzte. Gerra zibilean desagertutako pertsonak bilatzeko programaren barruan egiten ari diren lanei esker, Zornotzako hilerrian aurkitutako beste gorpuzki batzuk identifikatu ahal izan dituzte. Gogora Institutua koordinatuta astelehenean abiatu zuen Arantzadik 5. desobiratze kanpaina. Horri esker beste 22 pertsonaren gorpuzkiak aurkitu ahal izan dituzte, baina oraindik ez dituzte lanak amaitu eta beraz gehiago agertu daitezke. Orain arte identifikatutakoak honako hauek dira. Muskizeko Adolfo Zengotita Bengoa Izurza, Ortuellako Jaime Iñiguez Nieva, Linaresko eta Aretxabaletako Enrique Contreras, Ortuellako Benigno Hierro Pinedo eta Donostiako Jacinto Polo Ríos. Guztira, 157 dira dagoeneko hilerri horretan aurkitutakoak. Identifikatutako hondakin berriak Jacinto Polo Ríos donostiarrarenak dira, Malatesta batalloi komunistako miliziano izandakoa. Polo Ríos TNT-ko milizianoa 1996ko abenduaren 4 hil zuten, Otxandioko frontean 20 urte zituela. Familiari identifikazioaren berri eman diote eta gorpuzkiak Elgoibarko duintasunaren kolunbarioan lurperatzea nahi dute senideek ekitaldi pribatu batean. Gogora Institutuak azaldu duenez, EHUko Biomix laborategiak egin du identifikazio prozesua. Familiak emandako lagin genetikoa eta hezur hondakinen lagina alderatu ditu horretarako. Gure hizkuntzaren inguruko berriei dagokionez, UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak egindako ikerlanak 10 urte barru euskaliztunen inguruko hiztunek erdaldunagoa izango direla ondorioztatu du eta euskararen ezagutza maila apalagoa izango dela. 10 urte barru euskararen ezagutza maila apalagoa izango dute euskal herritarrek. Etxean nagusiki gutxiagok erabiliko dute eta erdararen nagusitasun handiko eremuetan biziko dira erdia baino gehiago. Hala adierazi du Siadekok UEMA udalerri euskaldunen mankomunitatearen enkarguz egindako ikerlanean. Ikerlanak aurretik agerian egon den errealitatea baino ez du irudikatu. Hau da, gero eta gehiago izango direla euskara lehen hizkuntza bakar gisa izango ez dutenak. Erdaraz euskaraz baino erosoago egingo dutenak eta baita euskara menderatzen ez duten euskaliztunak ere. Testuinguru horretan jakinarazi dute bestelako neurriak hartu ezean ez dirudiela epe laburrean norabide aldaketa espero daitekenik. Antzemandako alde positiboak ere plazaratu ditu txostenak. Gaur egun euskararen ezagutza maila handiagoa da biztanle helduen artean eta gaztelaniarekin bada ere euskarak hainbat etxeetan sarbidea izan duela ondorioztatu dute. Eman dituzten datuen arabera euskaldunen hazkunde erritmoa mansotzen ari da. Hala ere, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak igoerari eutsiko dioten bitartean, Nafarroan behera egingo du. Euskal Autonomia Erkidegoan 2021ean biztanleen 43,3 ziren euskaldunak eta 2026an 48,3 izango direla ondorioztatu du ikerlanak. Nafarroan berriz 2021ean 14,9 ziren eta 2026an 11,8 izango dira. Beraz, laburbilduz, 10
urteren buruan euren inguruko bizi moduan nagusiki erdara erabiliko dutenak gero eta gehiago izango dira. Horregatik, UEMak argi utzi nahi izan du euskarari lehentasuna eman ezean galera fase batean sartuko dela. Euskararekin loturik ere ona albistea Euskal Herriko Unibertsitateak euskarazko 32 plaza gehiago eskainiko ditu medikuntza eta erizaintza fakultatean. Medikuntzako graduko ikasketak euskaraz egin ahal izateko 32 plaza gehiago eskainiko ditu Euskal Herriko Unibertsitateak 2025-2026 ikasturtean. Ohar batean EHUk adierazi du kopuru hori lortzea Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailarekin eta Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Sailarekin izandako lankidetzaren eta bi aldeek hartutako konpromisoen emaitza dela. Konpromiso horien arabera plazak handitzeak eragiten dituen beharrei erantzungo dio Jaurlaritzak. Azpiegiturei, giza baliabidei eta praktika klinikoei lotutako beharrezko baldintzak bermatzeko. Alberto Martínez, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak, euskarazko 40 plaza gehiago eskaintzea eskatu zion, unibertsitateak hasiera batean aurreikusitako 16 plazen ordez. Bada, azkenean erdibidean topatu dute adostasuna. Horrela, besteak beste graduko praktika klinikoetan ikasleek eskolak euskaraz jaso ahal izateko neurriak hartuko dira. Guztira, datorren ikasturtean 200 plaza eskainiko dira euskaraz eta beste 200 gaztelaniaz. Iruñara begira, pilota txapelketa dugu albiste, San Fermin txapelketako finala egin dute gaurkoan. Ikusi. Berrokal eta Mujikak irabazi dute Ainhoa Ruiz de Infante eta Amaia Arrestiaren aurka, Iruñeko Labrit pilotalekuan gaur goizeko 12etan jokatu den San Fermin txapelketako binakako finalean. Bikote gorria hasieratik nagusitu da partidan. Mairen abiadura eta Mujikaren sendotasuna erabakigarriak izan dira norgehiagokan. Urdinek momentu batez indar hartu duten arren, ez da nahikoa izan Berrokal eta Mujika garaitzeko. Bueno, nik uste dut, segiun hasieratik partidu gorra izango zala, bikote honek indartsu zetorren, lehuna lezakan jogatu zen eta oso ondo jogatu zen. Nik maite esan gate hasieratik oso ondo sartu da ginala, konzentrauta, eta nik uste dut izan dela oso ondo sartu hasiera partidan eta hasean kriston aldia markau dugu, gero pizkat urbilun dio pelota aldaketakin, baina segin dugu eta txapelakin oso guztera. Bai, azkenean hemen San Ferminan jogatza berezia da, no? Azkenean frontoia ikusia beteta, txarangia, jendia zure animatzen, azkenean oso polita izaten da txapelketa hau hemen jogatzea. Bueno, haintzen dauko hemen Kafe Gonzalen Baskaria dano batea, eta hor dano batea ospatuko, eta oso ondo bazkaldu eta txampana zabaldu eta ospatzea bai. Finalera heltzeko hau, hirugarren partidu esan, eta Kriston Parisa daroagu gorputzean orden gerri da. Beraiek fresko hau ibili dire, eurina ondo indauriet. Justo momentuan bat aukin dugule, baina hori, ja berandu izan, eta ezin izan dugu. Egia da, txapelketa hau polita dela, eta gainera ni nafarra izan da gehiago, eta hori ezin izan dugu nahi genuen bezala bukatu, baina pozik egin dugun txapelketarekin. Hori da, gaur dugu Baskaria, eta gero hainbeste partiduekin ezin izan dut ni behintzat San Ferminetara atera, así que bihar ez dugu irabazi, baina hala ere ospatzera. Sexu erasoei dagokionez, San Ferminak hasi zirenetik 7 pertsona atxilotu dituzte indarkeria matxistagatik. Joseba Siron alkateak baieztatu du guztiak ukituengatik izan direla. Guztira 7 pertsona atxilotu dituzte indarkeria matxista leporatuta San Ferminetan. Joseba Siron Iruñeko alkateak Euskadi irratian adierazi du guztiak ukituengatik izan direla. Alkateak jakinarazi du beste urteekin alderatuta aurtengo joera hobea izaten ari dela eta horrela jarraitzea espero dutela, batez ere asteburua datorrela kontuan hartuz. Hala ere agintariak azpimarratu du ez direla pozik egongo erasoak desagertzen ez diren bitartean.
Iruñeko udalak azaldu duenez, erasoi aurre egiteko dagoen informazio guneak egunero 2000 pertsona ingururi ematen die informazioa. Hoietatik guztietatik 170 emakumeak dira. Bestalde, guztira segurtasun indarrek 79 salaketa erregistratu dituzte momentuz. Gehiengoak 67,34 zehazki lapurretengatik izan direla adierazi du udalbatzak. Gaineratu du aurreko urtearekin alderatuta salaketak gutxiagotu badira ere atxiloketek gora egin dutela. Iruñako Sanferminetako herri bazkarian izan da hamaika telebista, ea zer dioten festazalek. Momentu hori politera netzako, zazpian Mani antitaurinan jotzea, lehena, ziurrik, eta bigarrenan ikuste Germania besten diogunean arratsaldeko 9etan, kriston hunkigarria dela. Ez dakit, suposatut lagunekin egotea, eta 6an, ez dakit, almorzoa, no? Ez dakit, bai. Eta Dianak Eta Dianak ere, bai. Baina aguantatu behar da, eta ja... Masifikatut azken aldian, baina bueno, joango gara. Egia esan, hau, hemen bazkaltzen, itzalean lagunekin lasai-lasai, azten eguna, eguzkia, supereguraldi ona, hau ezin hobea, momentu ezin hobea. Asko daude. Ez dakit, txosnetako kontzertua, goizeko Dianak, goizeko bermuta, ez dakit, denetarik, ez dakit. Bazkalduta gero, agian lokuluska txiki bat hartza, eta gero joango gara herri Sanferminetara, gero agian kiliki, zakigu, eta ladilla rusa, joan behar zaret, Ezka bidean, zalantzari gabe, bueno, asko, baina hori oberena. Gaur jotzen dugu hau kamarretan, 6 badaukagu Mani oso garrantzitsu bat, Palestinaren alde, eta gero hortikan ikusiko dugu, bihar beste behin herriko tabernan, eta bukatzen Sanferminak. Gero baitu pare bat kontzertu, joango garela ikustera, ez? Ego joan ladia rusa, kiliki ikustera, pizka bat, ez? Uste dut, bakagola gauzapiat egiteko. Dago ladia rusa, eta gero zei dago? Malakias. Ez dakit, nila egun osoarekin naiz de plan de dia, eta orduan gauea iristen denan banago lo egiteko, orduan ni normalean ordu batetan atxean. Azek ez dakit, ikusiko dugu. Bihar bai, baina txanda dukat, orduan ez dakit, eta larun bat azken eguna. Beharko ditu dalako 2 egun dazkantzatzeko. Badakizu zazpiko horrexaka beti dela zaiena, baina gero gutxinaka gorantz, goaz, hemen gogor azken egunen arte. Ez pentsa, oraindik gara gazteak, ez pentsa, oraindik dugu sortea horretan. Ja, adinak ez du barkatzen. Kulturarloan Euskal Herriko mendiak, bailarak eta herriak musikaz beteko dituen urmuga ekimen herrikoi eta nazionala egingo da uztailaren 11-tik 31-ra, Miguel Zeberio antolatzailearekin bildu gara. Euskal Herriko mendiak, bailarak eta herriak musikaz beteko dituen urmuga ekimen herrikoi eta nazionala egingo da uztailaren 11-tik 31-ra. Musika eta mendiarekiko maitasuna batuko ditu Euskal Herria mendebaldetik ekialdera josiz. Urmuga da egitasmoa, saiatzen gerana, nolabait poesia bidei bat da. Eta zertarako, musikaren bidez eta izadiakin, oinezkoen izadiakin, Euskal Herria mendebaldetik ekialdea josteko proiektua da, herrigintzako proiektu bat, auzolan egindakoa. Saiatzen gerana, ahalik eta esparru desberdinetako eta garai desberdinetako artistekin hartu emanean, ekitaldi aldian ere ederrenak ematen, baino berezitasun batekin. Ekitaldi guzti horiek eta emanaldi horiek ez dira hiriburuetan eta ohiko leku handietan, baizik herri txikienetan, bailara galduenetan, hau da,
normalki zirkuitoetatik kanpo, eta esan diteke ere bai, marginatuak dauden ingurunetan, ez? Ingurune, noski, zoragarrek. Urmuga da mendi lerro bat, nolabait ere zeharkatzen duen Euskal Herri hau, baino bertan euria egiten duen alde batera ura joaten dira Ebrotik Mediterraneora edo beste aldean joaten dira Kantauri itsasoara, ez? Horrek, lerro horrek, nolabait guretzako, gure ikuspuntutik, josten du Euskal Herria. Aurreko edizioetan bezala mendebaldetik ekialdera egingo du bideak, urmugak markatzen duen lerroari eutsiz. Aurten baina zenbait aldaketekin herritarrek hala eskatuta. Bazan ja garaia eskatzen zigutela bertan ez zuen herri eta balearek eta jendeek eta gure herritik noiz pasako zeratez. Eta, hori ere eskaera hori erantzuteko modukoa irutu ez zaigun eta azken urte horietan egin dugunez urmuga gai batzuen inguruan, hau da, orain dela 2 urte Elkanoren mundu bira, iaz egin genduen Nestor Basterretxearen jaiotzearen 100 urte urrena kontutan izanik egin genduna izan zen bere kosmogonik seriearen berak imaginetan jarri zuen eta aurretik Aita Barandiaranek bildutako kosmogonia hori, gure mitologia hori, guk soinutara eman genuen, ez? Eta horten aitzekia zen izan da, nunbait bada dokumentu garrantzitsu bat, Gipuzkoa izena, orain dela 1000 urte azaltzen dena, Iruñako erreinuaren garaian, eta erabat ez ezaguna da jendartean Iruñako erreinu hori, Nafarrokoa ezagutzen dugu, baina aurretikoa eta denbora esientez gu hartako parte izan ginen, eta izan zen ziurrenik gure komunitateak edadura zabalena izan zuen garaia, ez? Gaur egungo Errioxa oso hartzen zuen, baita Burgosko zati batzuk, noski, gaur egungo Euskal Herria ere bai, eta baita ere Aragoiko iparralde osoa Arango balearaino. Beraz, horri kinu eginez, aurten ibilbidea egingo dugu garai hartako Iruñeko erreinuko gelditzen diren aztarna horietatik, ez? Bai, Gaztelu, Dorretxe, Herri, Monastegi eta ermitetatik. Hortaz ibilbideak zenbait aldaketa izango ditu Araban hasiz eta Zuberoan amaituz. Hasiko da Burgosek Bizkaia eta Arabarekin muga egiten duen puntuan, Salbadako mendilerroan, eta amaituko da Belagoatik goiti, Auñamendi mendian. Baina tartean, uraren ibilbide kontakoa egingo dugu, eta joango gara Bizkaian Gaztelugatxe, zala San Juan de la Peñako menpekoa, handik Besaideraino, pasat adibidez Ereñozako Gaztelutik, Ondarretatik, eta Gipuzkoan ere garai hartako mapa edo zeharkatuko dugu Getaritik hasi eta Aralaberraino. Eta Nafarroan berriz, Nafarro erdialdean Uxueko gaztelua, garai bateko Zangotzan zegoen Rokaforteko gaztelua, Irunberri, Leireko monastegia, garrantzitsuenetarikoa, eta handik kasi Jakaraino, Jakan dagolako San Juan de la Peñako monastegia, ez? Handik jautze egingo dugu Baigorreko jauregira, etxauziara, eta etxauziatik ohiko bidetik iritsiko gara horten Larrañeraino. Larrañeko eliza ere zen Leireko menpekoa. Beraz, saiatzen gara aitzeki hortan josten historia eta gure herria ere. Guretza da sekulako erretoa. Azkenean gure talde ezoikoa da, 30 urte betetzen ditugu horten lanean, eta egia esan, esfuerzo handiz egiten duguna, eta horretarako noski behar dena da lantalde oso berezi bat, emana, eta ez bakarrik musikari, gidari, sukaldari, bulego lanak egingo dituztenak, musutruk ere, auzolanean, eta horrek dituen muekin, noski baditugu laguntzak, ez, erakundeenak, baina beti gutxi, hau proiektu nazional nik uste momentu honetan, kultur proiektu, esango nuke, ausardiaz, arriskutsuena eta eraldatzaileena dela, ez? Ez dago beste holakorik munduan, eta guretako suposatzen du, horrei guztia aurre egitea, urtebeteko lana, eta gero galdetu duzun hori lekuetan musika egiteak, guretzataina publikoarentzat ikusten dugu beste emari bat baduela, ez? Leku hortan bertan egote hutsak eta normalan mendian azkaixamara ibiltzen gera, gutxitan pausatzen gera, eta jendea holako gune batean hankaz gora zerura begira edo arboletara begira jartzen danean,
jendeak ja aluzinatu egiten du. Horrein musika bat gehitzen badiogu, eta gainera aukeran kontratu bakoitzean bospasei kantari garai eta adin guztietakoak, bai gaur egun present daudenak, Janus, Olaia edo Inaut edo olakoak, garai batekoak, Maixa Teixiar edo Alaitz eta Maider edo Anje Dualde, edo orain astapenetan daudenak, ez? Xak edo Hor, olako talde berriak edo Lorea Zulaika, nik uste da aniztasun horrek ematen dula ere bai, olako irrika berezia, ez? Ormugaren aurtengo ikuskizunak asko eta askotarikoak izango direla aurreratu dute, baina horien artean izango da emanaldi berezi bat, antolatzaileen arabera kulturalki eta politikoki esanai berezia izango duena. Ze lortu dugu batzea Euskal Herri osoko agenteak, bai kultur ekintzaileak, bai profesionalak eta bai herritarrak, eta baita erakunde guztiak ere. Bai Euskal Elkargoa, bai Nafar gobernua, Iruñeko udala, eta Euskadi deitze diogun ontako aldundi eta gobernuak ere ez. Eta bertan, nolabait ere nahi dugu irudikatu, badela batzuentzat komunitate baten batasuna. Eta hortan ere parte hartuko dute Pirineo osoko dantzariak hasita Benazke, Txistau, Ainsa eta beste hainbat herritakoak ere. Badun, gutzat hori ere garrantzitsua izan da, hor bilduko direlako Gipuzkoako dantzariak, Iruñakoak, Baigorreko gaiteroak eta Iruñako Txistu banda, osea, izango da guretzat erronka berezi bat, bi orfeoiak ere, Iruña eta Dostikoak elkarrekin, eta hori gure ustez, orain arte, espalin bada 19. mendean edo, ez da geroztik olakorik errepikatu, ez? Deno dakigun arrazoien gatiko dut, hori ere nik uste ekitaldi oso berezia izango da. Iritsi gara amaierara, harrera leku bat kantarekin agurtuko gara gaurkoan, Brigadeloko eta Zean Maizen eskutik. Asteburu ona pasa.